espero dugu zuen gustuko izatea. Eta gehiago atzeratu gabe, aurrera! Konturatu zaretenez, ebalunak, ziredonak, maizteak, arantzaleak nabarikoak, zer ditugu zuen jaialdi koloretsu garaia eskaintzeko. Baina, zitzea orgoian ditugu. Orgoian agurtzen ditugu. Agurtzen ari direnak? Egia, ziredon eta manikaia. Orain bekotera festa ezteko prest. Giro aparte sortzeko dena artean, baina ez zara gehiago luzatuko, eta guatzen zaikoz gure eskolako paseo kolorez eta musikaz betetera. Ea gauzatzekin pasatzen duzuen. Ongi etorriak eta ondo pasea jaizka. Disfrutatu, eguraldi ez daukagu lagun, baina disfrutatu eta ondo pasea.